eta plusbalio hau lan egiten ez duenaren eskuetan gelditzen baldin bada, lankideari esteak eta erraiak erretzen zaizkio. Ez duzue uste euskalkideok, Euskal Herrian olakorik gerta ez baleri, zoriontzuago izango inakeela euskaldunak. Gure berria ez bizateke askoz azalaiagoa izango, baldin euskaldun guztiek batera kantatuko bagenu, bai, apur dezagun katea, kanta dezagun batea. Sinesten dunek dutarik